Egunon guztioi, Hondarribiko udaleko ezoiko osoko bilkura burutuko dugu gaurkoan. Udan denez eta ezoikotasun horretan goizez egitea adostu genuen bozeramaile batzordean. Eta lehenik eta behin eskerrona adierazi gaur etorri zareten udal ordezkari, bai teknikari eta herritarrei ere udaleko gaiak jarraitzeko. Badakit uda bete-betean gauden honetan ez dela erresa gu guztiok elkartzea eta egindako saiakera bertan izateko balioan jarri nahi dut. Gaurko osoko bilkura hau Hondarribiko langile izandakoa eta udalbatza honetan hainbeste urtez jardundako Ricardo gogoan izanik burutuko dugula adierazi nahi dut. Gaixotasun luze batek eraman du eta gure samina eta oroimena berekin izango ditugu udalbatza honetan zehar. Besterik gabe, eguneko aztergaiei hasiera emango diogu. 11 puntuz osatutako aztergaien zerrenda dugu eta lehenengo puntuan EAJ udaltaldeko Alaizabala Zarautz Andreak zinegotzi kargua uzteko aurkeztutako idatziari dagokiona da. Gure udalbatzakide izan den Alaitzek idatzi bat erregistratu zuen Hondarribiko udaleko erregistro orokorrean uztailaren 4ean, idazkari jaunari bideratuta non zinegotzi karguari uko egiten zion jakinarazten zuen. Eta hau honela, nire eskerrona adierazi nahi diot 2 urte hauetan Hondarribiaren eta Hondarribitarren alde egindako lanak balioan jarriz. Eta bestalde ere, aipatu nahi dut, EAJ udal taldearen izenean, Alaitzen postua betetzeko izapideak ere abian daudela jada, eta egindako idatzi horiek Junta Elektoral Zentralera bidaliko dira eta egin beharreko izapideak egin ostean, jarriko da martxan prozedura Alaitzen kargua beste norbaitek bete dezan. Berri emate bada, ez dakit norbaitek zerbait aipatu nahi duen honen inguruan. Bai, Gonzalo. Bai, egunon denekiri. Gure taldetikan ere, zure hitzak guriak hartzen ditugu, batez Ricardoren heriotza honen berri izan dugulako ostenetan, eta gure doluminak ere, familia guztiek ere. Batez ere Alaitzek nahi zuen esan, mi esker zinegotzi guztiek ere, modu batean edo bestean asko ikasi dugulako momentu hauetan, eta batez ere esker mila eskatu digu bai lehen Laura eta guain Davidek hemen dagoela, Gorkari eta Ainarari esker mila esateko. Eta horiek izan die bere hitzak eta beraie hala esan dit, beraz, esaten zuek ere bai eta teknikariek ere bai. Mila esker. Ongi da, ez dakit beste hitzik edo aipatu nahi ez? Bai, eskatu duzu eta Josu zurea da hitza. Bai, oso horbil. Pixka bat gogoratu Goioganaren heriotzaren inguruan bere samina familiari, Alderdi Sozialistaren ondoren. Beti izan ditugu harreman handia berakin, izan da persona bat guekin beti oso hurbiltasuna izan duna, bai, bera, festetan adibidez asko laguntzen zion, keromen deliente bezala, persona hona izan da, guretzako, eta nik uste dute oso lagun handia, eta, gure samina familiari. Eta bigarren, Alaitzen inguruan, eskertu baita ere, bearen lanak eta bar, eta bere, izan duen harrera guekin beti izan da oso harrera ona, eta eskertu baita ere, besterik ez. Oso ondo, eskerroneko hitzauen ondoren, pasako gara bigarren puntura. Bigarren puntuan 2025an planifikatutako finantza kontrolari buruzko txostenaren berri emateari dagokio. Hondarribiko udalak 2025an egingo dituen kontrol iraunkorreko eta auditoretza publikoaren jarduerak planifikatzeko ezarritako bete beharrak betez, kontu hartzaile jaunak eginiko planifikazio proposamena da hau. Bi dira egin beharreko kontrol motak, alde batetik eginkizun kontu hartzailea eta bestetik kontrol finantzarioari dagokiona. Eginkizun kontu hartzailean
aurretiazko fiskalizazio egiten da, kontu hartze formala ere egiten da, eta kontu hartze materiala egiten da. Eta kontrol finantziarioari dagokionean, kontrol iraukorra egiten da, eta auditoretza publikoa ere egiten da. 2025ko jaso duzuten txosten honetan planaren jarduera nagusiak aipatzerako garaian, kontrol iraukorrari dagokionean, Hondarribiko udalean, urtarrila ekaina artean diru laguntzen justifikazioen azterketa egingo da, edo jardungo da. Eta uztaila eta abendua artekoan kontratazio txikiaren berrikuspena, lehenengo seiekoan egindakoak, eta sarien berrikuspena ere egingo da, urteko lehen hiruhilekoan burututako azterketa bat izango da. Auditoretza publikoari dagokionean berriz, Hondarribia Lantzen eta Arma Plaza Fundazioaren kontuen auditoretza, betetze auditoretza eta auditoretza operatiboak ere burutuko dira. Behin azterketa guzti hauek egindakoan, ondorioak eta jarraipenak egingo dira eta bertan 2 puntu jasoko dira. Alde batetik egindako kontrol eta auditoretza guztien emaitzak txostenetan jasoko dira, udalbatzari eta alkateari jakinaraziko zaizkiolarik, eta bestalde batetik ekintza plana prestatu beharko da detektatutako ahuleziak eta edo akatsak zuzentzeko gehienezko 3 hilabeteko epe batean. Ez dakit zalantzarik badagoen. Bigarren puntuaren berri eman da, 2025erako planifikatutako finantza kontrolari buruzko txostenaren berri ematea burututa ematen da. Honela, 3. puntura pasako ginateke. 3. puntuan 2024 urteko eragozpen txostenen berri ematea da. Eta puntu honetan, foru arauak aditzera ematen du urteko kontu orokorra onartzearekin batera, organu kontu hartzaileak osoko bilkurari aurkeztuko diola, egindako eragozpenen aurka toki erakundeko lehendakariak, hau da nik, egindako ebazpen guztien urteko txostena. Gaur urteko kontu orokorra onartuko dugu ondorengo puntuan, eta beraz udalbatza honetan eta udalbatzari informatu egin beharko diogu txosten honen inguruan. Honela urteko kontuekin batera herri kontuen Euskal Epaitegiari aurkeztuko zaiolari kontu orokorra eta txosten hau bera. Txosten honetan jaso dira hainbat zerbitzuren fakturen ordainketa, hornidura batena eta obra baten eragozpen etengarrien informazioa. Adierazi behar dut, kontu hartzaileak egindako eragozpen txosten bakoitzean badagoela arloko teknikariaren txosten bat, non aditzera ematen den lanketa burututa dagoela eta diru kopuruak egindako lanaren kostua estaltzen dutela. Puntu honetan, azkenik aditzera eman beharra dut ere, hainbat zerbitzuren lizitazio prozedurak burutu direla jada, eta kontratazio prozedura egokiak burutzen ari garela egoera guzti hauek bideratzeko. Ez dakit behar den azaltzea zeintzuk diren eragozpena izan duten zerbitzu horiek. Txostenean jasota daukazue, denak ikusgai izan duzue, aztertzeko aukera, beraz nahi badezute, labur aipatuko dut, gainetik hemen jasotzen diren zerbitzuen eragozpen etengarria izan duten zerbitzuak dira prebentzio komunitarioarena, aseguruak, goltza estrukturen montaketa, koz, informatika, gazte zerbitzuak, mendi medio propio bezala, eta aipatu dudan obra hori Amuteko futbol zelaiko belar artifizialaren aldaketako obraren eragozpenak izan dituzten txostenak dira. Ez dakit baloraziorik edo galderarik egin nahi den. Bai, Maria, zure da hitz. Eskerrik asko, egunon. Gure aldetik, aipatu nahi duguna da, behin eta berriz oso deigarria egiten zaigula informazioa azaltzeko tonua
eta orain ze ondo ulertzen den, administrazio prozedurak normaltasun batean aurrera eramaten direnean. Oso edegarria egiten zaigu alderatuta Abotxanitz oposizioan zegonean, eta zuzeu orain alkatezaren hori puntu hau jorratzen genuenean urtero, zirudien, ez dakiz zenolako eskandaloak, kontratazio askotan esaten ziren hitzak, kontratu txikien abusua, praktika horiek onartezinak zirela, eta oso tono gogorrean salatu egiten ziren. Gaur berriz, administrazio normaltasun batean ematen da honen berri, eta ospatzen dugu horrelako irakurketa egitea, eta esan behar dut ere Abotxanitzek oposizioan zeukala giltza magikoa udaletxe eta Hondarribiko arazo guzti hauek konpontzeko, baina badirudi gobernura iristerakoan giltza horiek ez dituztela ate guztiak irekitzen eta arazo guztiak konpontzen. Joan den urtean uste dut 15 txosten egon zirela kontrako txosten, aurten berriz 27 egon dira, gehiago izan dira aurten, esan beharra dago ere bai, 27 txosten horietan ez dela kontratu bakarraz hitz egiten, baizik eta txosten bakoitzak badituela enpresa bat, baina gehiagoko kontrako txosten hori. Eta, guk ez dugu hitz egingo, ez dakite nola esan, eskandalotaz, ez ditugu susmo txarrak botako, baina uste dugu alde handia dagola lehen eta orain artean. Lehen eskandaloak zirenak, abusuzko kontratazioak, kudeak eta irregularra, hori behin baino gehiagotan esaten da, orain normaltzat ematen da, onartu egiten da, administrazioak dituen arazoak direla, eta hobetu beharrekoak, noski, guk ere hobetu nahi genituen, guretzat etzen erraxa ez dare horrelako txostenei aurre egitea, eta askotan irakurri ditute txominen hitzak, aurreko alkateak esanez, prozedurak martxan jarri zirela, gauzak konpontzeko, baina batzutan gauzak konpontzea ez da bakarrik nahi izatea, faktore askok eragiten dute gero. Baina guk esan nahi duguna da, ez dugu alde batera utzi nahi gauzak neurtzeko sestra bikoitz hori, ez? Eta ikusten ari gara agintaldi honetan erdia pasada, eta alde oso handia dagoela lehen esaten ziren gauzekin, eta orain nola normaltzat hartzen diren. Hori da, gure iritzia, pentsatzen dut ez dugula denak berdin pentsatuko, baina egia da dekretuak nork sinatzen dituen arabera gauza bat esaten dela edo bestea. Orduan, lehen eskandalua batzen orain ere bai, guretzat lehen netzen eskandalua, orain ez da eskandalua, udalak herritarrei erantzun behar die, zerbitzu batzuk ematen behar dizkie, eta askotan administrazioak dauzkan tramitazio zaileengatik eta gertatzen diren gauzengatik, ezin dira gauzak nahi genuken bezala egin, lehen ez da, orain ez da, ulertzen dugu, besterik gabe. Eskerrik asko, besterik, bai Josu? Bueno, yo simplemente, yo creo que últimamente en esta casa, por parte del equipo de gobierno, se habla, hay una palabra que se está entiendo, es el pragmatismo. El pragmatismo es algo que, que en política a veces es bueno, y yo creo que es bueno, porque de alguna forma sitúa en el contexto, en el momento, y yo soy pragmático porque al fin y al cabo solucionar los problemas ante unas dificultades es pragmático. Es verdad que el pragmatismo, según quien lo vea, puede ser de una forma o lo contrario. Y el tema del pragmatismo lo hemos visto, cuando hemos debatido el tema del plan general, el tema del pragmatismo, porque queremos resolver las cosas. Bien, a mí eso me parece muy bien. Simplemente con el tema del tema de los reparos, es verdad que los reparos también entran dentro de lo que es el juego administrativo y al final, es la transparencia en el sentido que, aparece la transparencia en el sentido que hay obras o cuestiones de servicio o no servicio que, que en un momento determinado el ayuntamiento o el alcalde, en este caso el equipo de gobierno, tiene que tomar decisiones para que desde el punto de vista pragmático las cosas se realicen.
y que una obra en vez de durar 5 o 6 meses, a través de un procedimiento diferente, pues dura 1 mes y medio, 2 meses, porque lo has troceado, lo has diversificado. Bueno, al fin y al cabo eso se ha dado en el anterior equipo de gobierno y también en este. Sí, es así. Entonces, yo lo único que he hecho en falta es que haya una cierta autocrítica. Es decir, no, en lo que es la intervención en este momento tuya, Igor, no veo una autocrítica en el sentido de decir, mira, pues bueno, pues es así, pues bueno, pues es algo que tengo que superar, es algo que la autocrítica es buena y además la autocrítica es necesaria y yo creo que no es nefasta, es importante. Yo he hecho en falta esa autocrítica viendo un poco el escenario en el cual me he movido en los últimos años. Cuando aparecía el tema de los reparos, aquí parecía que esto era el demonio que de alguna forma introducía y tal. No es así. Y se ha demostrado que no es así. Entonces, bueno, una pequeña autocrítica en el sentido de que la superación y de alguna forma aceptación, pues ese es un poco lo que he hecho en falta y nada más. Y no he hecho en cara a nadie nada, porque quiero ser pragmático. Besterik? Bai, Garba. Bai, egunon denoi. Gure aldetik Bildutik esateko, nik uste dut, errealitate eta zailtasunak egon daitezkela, baina argi dagoena da momentu honetan kontratazio plan bat badagoela martxan, eta aipatutako bezala bat zaudela gauzak urteetan, hamarkadetan, kontratazioak etenda eta gabe ordan nik ulertzen den nahi izatea gauza bat izango dela, egin ahal izatea beste bat, baina zerbitzu komunitarioa edo montaia eta desmontaien kontratazioak hor zeuden. Eta urte askoan erantzun gabe langilei eragiten, langilei nalako egoera deseroso eta gogorretan utziz, eta bide bat, esan nahi dugu, EH Bildu beran dugu, baina 2 urteko plan honetan, kadukatutako hitzarmen eta kontratazio pila bat burutzen ari dira, noski, askotan aipatzen dugu kontrataziotik, eta gogoratzen naiz gobernu plana aurkeztu genuanean kontrataziotik esan zigutenean, hau dana egitea, hau kontratu pila bat egunean jartzea da, eta bai, eta horretan gaude, eta horregaitikan ez nahi bezain azkar administrazioak ditulako, baina asmoa, nahia eta emaitzak horre ematen ari dira. Beraz, ez del horrekin jarraituko dugu lanean. Nik bai esan nahiko nuke niretzat eskandalogarria dela. Eskandalogarria dela gaur Diario Baskon adibidez komunikabideetan irakurri dudan bezalako notizi bat irakurtzea, gezurra esaten duen, alderdi politiko batek gezurra esaten duen notizi bat irakurtzea, zeren gaur hemen eztabaidatzen ari garen puntu honetan jasotzen den informazioan ez 100% horietako kopuruaz ari, ez da milioi kopuru horietaz ari, gaur hemen hitz egiten ari garen erreparoen txosten horretan ez da horrelako informazio hori jasotzen, eta ulertzen dut PNV gezurretan ari dela. Eta PNV gezurretan ari dela ez gobernu talde baten kontra, baizik udal interesen kontra ari dela. 12 milioi eta pikoko erreparoak aipatzen dituenean PNVek gezurretan ari da. Gaur hemen eztabaidatzen ari garen dokumentazioan jasotzen diren erreparo horiek €1.000.000 kopuruen erreparoari buruz ari da. Eta ez 12 milioi euro terdi. Hori udal interesen kontra aritzea da, eta ez gobernu talde baten kontra aritzea. Esango dut, eta sakonduko dut, lehen aipatu ditu zeintzuk diren erreparoa jaso dituzten zerbitzu, hornidura eta obra hori.
Prebentzio komunitarioaren zerbitzua 2008an iraungi zen kontratua. 2008an, eta hori eskandalugarria da 2025 arte ezin kontratazio hori egoki burutzea. Eta esan beharra daukat, lan askoren ondoren, izan ere, zerbitzu horretatik ez genitun jasotzen ez memoriak, ordainketak egiten ziren ez memoriak ez lanen justifikazio gabe, ez daude espedientetan, eta egin behar izan da plegu oso bat zerotik abiatuta. Eta orain, espedientea ja esleipen prozeduran dago. Kontratazio prozedura egoki bat burutu ostean. Aseguruak aipatu ditut. Aseguruen eragozpen etengarria ere etzen kontratazio prozedurarik burutzen aseguruak kontratatzeko. Bai, horregatik dago erreparo txostena. Horregatik dago erreparo txosten batekin. Ez delako jarraitu beharreko prozedurarik. Eta esan beharra daukat, jada kontratatuta dagoela egin beharreko izapideak burutu eta gero. Oholtzen estrukturen muntaketa. Hainbat eta hainbat urtetan eragindako buruhausteak dira udal honetan eta esan beharra daukat kontratazio hori ere jarraitu beharreko jarraibideak eginda kontratatuta dagoela jada. Informatika zerbitzua iraungi zen eta horretan lanean gaude gaur egun. Gazte zerbitzuen inguruan esan beharra daukat bi kontratazio zeudela, bata gaztelekoari zegokiena eta bestea gazte informazio bulegoari zegokiona. Eta utzi behar izan zen bat iraungita biak batera kontratu bakarrean jasotzeko. Eskandalugarria zen kontratazioaren inguruan udaletxe honetan iritsi ginenean jaso genuen kudeak eta zuzentzen ari gara. Eta prozedura guztiak zuzen bidean jartzen ari gara. Eta gaur egun lehendik zegoena, baina askoz ere egoera hobea dago. Askoz ere egoera hobea dago. Zailtasunekin, egunero egon behar dela, egunero insistituz. Eta aipatuko dut baita ere kontratu txikien egoera. Kontratu txikien kasuan ere esku hartzen ari gara. Oroituko dut adibidez, lan eta segurtasun prebentziorako kontratuak urteetan zehar kontratu txiki bitartez egiten direla, eta hori ere kontratatuta dago adibidez ja jarraitu beharreko jarraibidea jarraituz. Eta horrela beste hainbat kasutan ere. Beste hainbat eta hainbat kasutan ere. Zuzentzen ari gara zerrenda amaigabe bat genuen horren egoera guztiak. Beraz, eta eskertuko nuke baitaren neurri batean horrelako informazioak zabaltzen direnean alderdi baten aldetik, kazetaritza deontologiaren ikuspegi batetik ere, komunikabideen nolabaiteko horrelako notizi bat ematen dutenean, eskertuko nuke gutxieneko kontraste bat egitea. Izan ere, eskandalugarria den notizi bat bidaltzea gezurra denean, dijoa udalen interesen kontra, baina baita ere dijoa erakunde publikoen sinisgarritasunaren kontra. Eta horrek eramaten gaitu ere demokraziaren oinarri edo printzipioen kontra. Ezin da, bota horrelako gezur bat, inolako oinarririk gabe, eta gaur hemen aztertzen diren txostenen kopuruen inguruko pustutzen nabarmen batetan oinarrituta. Bai, Marea, zurea da hitza. Eskerrik asko badakite berez ez dela gure txanda hitz egiteko, baina hainitz potoloak bota dira, uste dut erantzuteko aukera behar dugula eta eskertzen dizut. 2 urte daramazute gobernuan eta 2 urte esanez jaso dezuten udala eta herentzia desastre hutsa dela. Dena zegoen, vamos, por lo visto, manga por hombro, eta ez dut ukatuko gauza asko, guri ere asko kostatu zitzaigula aurrera egitea, eta zaiak zirela. Zuei orain bezala, zuei bezala. Ezin dena da, PNV-ren herentzia bakarrik txarrerako hartzea. Hori ez da, ez zaigu justua iruditzen. Gauza asko ere ondo egin ziren. Gauza batzuk ez ziren egin guk nahi genitun bezala, arrazoi. Baina gezurra esaten ari zeate,
Adibidez, prebentzio komunitarioarena. Plegoa lantzen hasia zegon, plenoa lantzen ari ginen. 2 urte pasa dira eta zerbitzua ez da esleitu. Kiroldegiarekin ere bai, ez dakit zen olako prozesu azkar eta argia egin bartzen duten, baina 2 urte pasa dira, kiroldegiko kafeteria itxita dago, inork ez du ezer esaten, baina zerbitzu hori ez da ematen ari, udalak oraindik ez dauka kudeaketa zuzena eta 2 urte pasa dira. Bazirudien lehen arazoak oso erraz konpondu behar zirela. Oposiziotik, zegoen, ez dakit, sentsazio hori dena oso erratsa zela, eta dena, ez dakit, guk politikoki gauzak konpondu nahi ez genitulako zen. Oholtzen gaia ekartzea, iruditzen zait erabat, ez dakit zehitza erabili. Ez diote adjetiborik jarriko. Guk gobernua utzi genuenean, prozedura egina utzi genuen, kontratazio bat ondo egina martxan, eta 2024an egon diren arazo horiek ez daukate zer ikusirik guk egindako lanketarekin. Guk prozedura hori bai badakite nondik etorri nahi dezuten eta nora iritsi nahi dezuten, baina guk prozedura hori itxita utzi genuen kontratu bat esleituta behartzen bezala, eta bukatu egin bada prozesu honetan, zuen lana zen berriro pliego hori ateratzea, zuek behar dituzuten gobernu honek dauzkan beharrei egokituta. Guk itxita utzi genuen. Kontratu txikien egoera, ikusten dugu hainbat gaietan prozedura berdina mantentzen dela. Hau da, orain adibidez, auzoa kultura da ekitaldian, kontratu txiki pila batekin, 80.000 euro gastatu dira ekitaldi bat antolatzeko. Primeran, kontratu txiki askorekin, dekreto batean ikusi dugun bezala, martxan jarri da ekitaldi hori. Beste aukera bat badagoela, noski, lizitazio handi bat ateratzea ekitaldi hori antolatzeko, baina aukeratzen da, kontratu txikiz ekitaldi ezberdinak antolatu eta asteburu batean finkatu. Primeran, eske aukera horiek normalak dira. Eta udal batek behar du erraztasuna eta aurrera egiteko aukera. Eta bestetik, esan zaigu gezurra esan dugula, barkatu guk egin duguna da, kriston lanketarekin, gero esaten duten lana ez dugula egiten, baina igual ez zaizuen lana gustatzen, urte guztian zehar egon diren erreparo txosten eta dekreto guztiak kontutan hartu ditugu, guztiak, Excelen zerrenda bat egin dugu, eta atera zaigu 10 milioi euroko, baino kantitate handiagoa. Eta nahi badezu, hasi naiteke orain, dekreto guztiak zerrendatzen, baina uste dut ez dela momentua, guk ez dugu gezurrarik esan, agian egia da, pleno honetara ez dira ekarri dekreto guzti horiek, eta ekarri da beste motatako txosten bat, noski, baina guk atera nahi izan dugu, alkate dekretuz, sinatu direla 10 milioitik gorako kopurua suposatzen duten ordainketak, eta kontu hartzailearen kontrako edo eragozpen txostenarekin. Eta hori horrela da, eta bestela aterako dugu dekreto guztien zerrenda, guztira ia 50 dekreto izan dira, eta kopuru 10 milioitik gorakoa izan da. Beraz, ulertzen dugu, ez dela bat ere polita hau hartzea, gauzak beste modu batean nahi egin izatea, eta ikustea, gauzak ez direla hain erraxak, baina guk gezurrik ez dugu izan, eta hori argitzeko beharra maneukan. PNUek gezurra esan du izan ere erreparoen txostenak, hemen daude, txosten honetan daude, alkateak altxatu dituen erreparo guztien zerrenda. Hemen dago. Eta hau, hemen jasotako erreparo altxatzak 1.000.000 euro dira, eta ez 10 milioi eurotik gorako erreparo txostenak altxatu dituenik alkateak. Gezurra da. Bai, esan du, ez daukazu hitza barkatu, errespetatu ezazu, mesedez, ni hitz egiten nagonean nik errespetatu zaituztedan bezalaxe. Eta hemen dago txostena, erreparoen txostena hau da. Eta erreparoen txostena ekarri da udalbatza honetara modu argian eta garbian. Eta zuek EAJak, PNUek erabili duen informazioa
ez da egia. Ez da egia. Hemen dago txostena. Ez dut nik egin txosten hau. Txostena idazkari jaunak egiten du, eta idazkari jaunak ez barkatu. Kontu hartzaile jaunak egiten du, eta gainera txosten hau herri kontuen epaitegira bidaliko da. Eta hemen zabaldu den komunikabideen artean zabaldu den informazioa gezurra da. Beraz, 3. puntuaren berri eman da. Bai, Josu, zurea da hitza. Ez, bakarrikan, simplemente yo no voy a entrar en el tema, sino, a ver, hay una cosa que, a ver, me ha chirriado un poco. El tema del tema deontológico, el tema de la prensa, a ver, yo creo que, bueno, la prensa evidentemente pues tiene que tener sus códigos deontológicos, pero eso de que de alguna forma tenga que contrastar las informaciones cuando a un partido, en este caso, lo pueda realizar, pues hombre, tú tienes el derecho a réplica. Punto. Ez naiz sartuko horrelako adierazpen netan, nik nire iritzia eman dezaket, zuk ematen dezun bezala, eta punto. 4. puntura pasako gara, 2024ko kontu orokorra onartzeko proposamenari dagokiona da. Hemen aipatu Hondarribiko 2024ko kontuei buruz hainbat alditan jardun garela hitz egiten eta eztabaidan udalbatza honetan. Gaurkoan kontu orokorraren onarpen proposamena egiten da eta aipatu nahi dut hau funtsezko ekintza bat dela. Kontu orokorraren onarpenak ahalbidetzen du kontu hauek kanpo kontrol organoek Hondarribiko udalaren 2024ko ekitaldiari dagozkion kontuak fiskalizatu ahal izatea. Beraz, kontu orokorra onartzeak ez du esan nahi kontuekin adostasunik dagoenik. Eta beraz, ez du horrekiko erantzukizunik sortzen. Baizik eskatzen duena da, kontu hauek herri kontuen euskal epaitegira bidaltzea, beraiek fiskaliza ditzaten. Maiatzaren erdialdean, kontu berezien batzordean aurkeztuak izan ziren kontu orokorra hauek eta jende aurrean ere izan dira 15 eguneko epean. Ez da, nidakidala behintzat inolako aipamenik egin kontu hauen inguruko zalantzari buruz edo. Eta dokumentu honetan jasotzen direnak ondokoak dira. Hondarribiko udalari dagokionean egoera balantze bat, galera eta irabazien kontua, memoria bat, nun memoria horretan jasotzen diren finantzaketa taula, zorraren egoera, informazio eranskinak, aurrekontuaren likidazioa, eta beste zenbait eranskin ere txertatu dira, ala nola egiaztapen balantzea, kreditu aldaketen egoera horria, baloreen egoera eta mugimendua, ekitaldi amaierako kontabilitate aktak kutxan zeuden kopuruei buruz, eta baita banketxe bakoitzan dauden saldoi buruzko informazioa ere. Bestalde, Arma Plaza Fundazioaren urteko kontuak jaso dira, urteko kontu horiek ere auditatuak izan dira, Arma Plaza Fundazioan onartuak, Hondarribia Lantzeneko kontuak ere jaso dira, gogoratu nahi dut Hondarribia Lantzen likidazio egoeran dagoen elkartea dugula, eta beraren urteko kontuak ere jaso dira dokumentu honetan. Beraz, aipatu dudan bezala, dokumentu mardula bezain teknikoa ere bada hau, baina azpimarratu nahi nuke hobetzekoak izan baditugun arren, Hondarribiko udalaren kaudimen eta egoera ekonomiko osasuntsua direla azpimarragarri kontu hauetan. Lehen aipatu dudan bezala, udal kontuak jendaurrean egon dira, eta behin onartzen baldin badira udalbatza honetan, fiskalizaziorako bidaltzea proposatzen da, eta udal webgunean ere ikusgai izango dira, edozein herritarrek dokumentazio hau aztertu nahi balu ikusgai izateko. Takit baloraziorik egin nahi den. Josu, zurea da hitza. Bai. Bueno, yo entiendo que bueno, pues es un trámite que hay que realizar para que de alguna forma aparezca. Pero en todo caso,
la propuesta de aprobación de la cuenta general de 2024. Bueno, yo no sé si el tema de la forma del fondo, pero yo quiero de alguna forma pues un poco plantear mi punto de vista sobre esta cuestión, más allá de que, bueno, pues que es un trámite oficial que se hace, pues que sino que de alguna forma hay, yo creo que desde mi punto de vista yo voy a votar en contra, con todo el respeto, sobre todo por tres motivos. Por tres motivos que de alguna forma tengo en mi análisis. Y es el siguiente. El primero, el tema de, bueno, ya tuvimos en el mes de marzo el tema de esta cuenta general de 2024, tuvimos un debate en concreto, la falta de ejecución, la no ejecución de las partidas, y hubo un debate en el cual simplemente decir que, bueno, pues que en ese debate por nuestra parte hubo, bueno, sí es verdad que, bueno, hubo opiniones, tanto por parte del equipo de gobierno como por parte de nuestra, lo que no se votó, sino de alguna forma era una cuestión de, bueno, de debate político, y no se votó. Y ahí, entonces, por eso entiendo, desde mi punto de vista, este es un poco el sentido de nuestro voto en la primera parte, en el sentido de que la ejecución del 2024 no ha sido la que nosotros hubiéramos preferido, pero no ha sido así, y ahí lo dejo. En la segunda cuestión es el tema de la modificación de créditos. Yo recuerdo que el mes de abril tuvimos un debate sobre el tema de la modificación y por parte del equipo de gobierno pues se nos planteó que en este año, en este ejercicio, no iba a haber modificación de créditos al uso, sino va a haber otro procedimiento en el cual es una limitación de partidas, de 2 partidas, y de alguna forma se hacía un gasto de 600 y pico mil euros en contra de otras partidas. Yo planteé, incluso hice el registro, de una modificación de 300 y pico mil euros. Se habló, y yo creo que se habló en algunas cuestiones, luego posterior ha desaparecido el tema, en el sentido de que no hemos estado, es decir, por parte del equipo de gobierno no se ha planteado aquel registro que hice yo de cerca de 300 o 400 mil euros, en el cual entiendo que este procedimiento, desde mi punto de vista, bueno, pues no me ha parecido lógico. Bueno, pues ahí se ha quedado, en el limbo, se ha quedado ahí. Y el tercero, el tema de Hondarribia Lance en la liquidación. Yo no estoy de acuerdo con la liquidación. Es verdad que, bueno, que esto, de alguna forma, en el sentido de forma, puede ser así, pero lo que está claro es que este documento recoge estas 3 cuestiones. En lo cual, bueno, yo lo voy a votar en contra. Besterik? Bueno, erantzunarin bat emateko, besterik ez. Josuk beti bezala, Alderdi Sozialistak beti bezala, nazten ditu gauza batzuk, beste gauza batzukin ez daukatena zer ikusirik. Kreditu aldaketari dagokionean bezalaxe, 2025ko ekitaldiari dagokion gauza bat eta hitz egiten ari zara 2024ko kontuen onarpenari buruz hitz egiten ari garenean. Beste behin ere, Josuk, Alderdi Sozialistak nazten ditu gauzak, eta nahitaz nazten ditu ere. Besterik ez dut esango, zeren ez du merezi beste gaietan sakontzea horrelako jarduketa bat egin ostean. Beraz, ez barima dago beste esateko asmorik. Tengo derecho a réplica, ¿no? Bueno, ez duzu eskatu, ez? Nahi dezu? Hitzartu nahi dezu? Josu zure da hitz. A ver, yo, eso de que de alguna forma mezclo o dejo de mezclar, bueno, cada uno tiene su forma de hacer las cosas. Tú siempre, el mezclar, oiga, no. Yo tengo un principio muy claro, y aquí, con el informe de intervención, dicen en todas estas cuestiones, en el segundo punto habla cuenta propia de entidades, cuentas de organización autónomos. Es decir, este documento que de alguna forma se va a presentar también recoge una serie de cuestiones. Por ejemplo, el intento de Hondarribia, el tema de la Fundación Arma Plaza, recoge también el tema de la sociedad Hondarribia Lancen, el balance de situación, cuenta de pérdidas y ganancias, memoria en que se incluye liquidación del presupuesto, modificaciones de crédito, etc. Es decir, todo esto, este documento recoge todas estas cuestiones. Otra cosa es que luego al final es un documento en el cual es simplemente para el BOE y el elemento de procedimiento. Entonces, como no he tenido ni en otro momento, porque claro, en el tema del debate no hubo votación, este es el momento en el cual yo quiero con mi voto expresar que no estoy de acuerdo con la liquidación y con los presupuestos del 2024 tal y como este equipo de gobierno ha llevado por 3 motivos, y lo he explicado claramente. 1, por el tema de la ejecución presupuestaria, que no ha sido la que en principio tenía que haber sido. Segundo, que se nos ha optado a nosotros en este caso la posibilidad de hacer una bonificación de créditos en condiciones. Y tercero, que también entra el tema de la liquidación, es verdad, en esa teoría de inscripción, pero sí aparece también el tema de la liquidación, en el cual nosotros no estamos de acuerdo porque entendíamos que esta sociedad pública se debía mantener. Punto.
Itzaliko duzu mesedez audioa. Eta bukatuko du ja tanda hau erantzunez. Hitz egiten ari gara 2024ko kontuei buruz, eta 2024ko kontuetan kreditu aldaketa bat egon zen. Zu hitz egiten jarduntzaren gaur 2025ko kontuei buruz da. Ez kreditu aldaketa hori 2024ko kreditu aldaketari dagokiona, baizik 2025koari buruz ari zara orain hemen hitz egiten, eta hau ez dagokion puntua da. Josu, Hondarribia Lantzenen likidazioari buruzkoa 2025ko kontuetan erreflejatu beharko den gauza bat da, eta ez 2024ko kontuetan, Josu. Ari zera beste gauza batzui buruz hitz egiten bozkatu behar den puntua beste bat denean. Eta amaitzeko, hirugarren gaia aipatu duzuna da betetze mailari buruzkoa. Azkeneko hamarkadan izandako betetze mailarik altuena duen, ejekuzio maila altuena duen kontu batzuei buruz ari gara, eta zuk ontzat eman izan dituzu beste garai batzuetan kontu horiek betetze maila txikiago batzukin, eta gaur kontra azalduko zera, inkoherentzia maila handiagorik ezin dut ulertu. Beraz, bitxanda egin eta gero, bozketara pasako gera 2024ko kontu orokorra onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz. Bosgarren puntura pasako gara, bertan eztabaidatuko dugu Hondarribiko Ostalaritza Elkarteari dirulaguntza izenduna handitzea onartzeko proposamena. Hemen aipatu nahi nuke Hondarribiko Ostalaritza Elkarteak dirulaguntza izendun bat esleitua duela 2025erako aurrekontu orokorretan. Dirulaguntza hori bere ohiko funtzionamenduko kostuak estaltzeko dirulaguntza bat da. Eta honetaz gain Euskal Herriko pintxo lehiaketa ospatzeko beste dirulaguntza baten eskaera egin dute. Aurten pintxo lehiaketaren 20. ekitaldia burutuko da, beste behin Hondarribian burutuko den lehiaketa bat izango da, eta diruz laguntzeko proposamena egiten digute. Beraz, aurrekontuan jasoa genuenaz gain, 15.000 euroko kopurua diru laguntza izendun horretan handitzea da proposatzen duguna, eta hori ontzat emateko, naiz eta aurrekontuan jasota digun ja 15.000 euroko kopuru hori diru laguntza izenduna denez, diru laguntza izendun hori udalbatzak onartu behar du, eta hori da proposatzen duguna. Hondarribiko Ostalaritza Elkarteak aurretik zuen diru laguntza horri 15.000 euroko kopurua gehitzea, Hondarribian burutzeko Euskal Herriko 20. pintxo lehiaketa. Ez dakit galderarik edo baloraziorik egin nahi den. Bozketara pasako gara, proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta 6. puntuan, kirol erakundeei diru laguntza izendunak ematea onartzeko proposamena, kasu honetan antzeko prozedura da, 3 elkartek eskatu dute lehendik ere diru laguntza bat bazeukatenak, baina kasu berezitarako diru laguntza izendun hori handitzea. Alde batetik Hondarribiko itsaskari baitak hilkalau modalitateko txapelketaren antolatzegatik 6.000 euroko diru laguntzaren handitzea eskatu du. Hondarribiko pilota eskolak zestak erosteko 10.000 eurokoa, eta HS-bik Dragon Boat txalupa garaiatzeko orga bat erosteko 8.736 euroko diru laguntza izendun handitzea eskatu du. Kopuru hauek aurrekontuan sartuta daude, baina diru laguntza izenduna denean, lehen esan dudan bezala, prozedura udalbatzak onartzea da. Beraz, ez dakit galderarik egin nahi den. Bai, Gonzalo? Bai, mi esker Igor. Gure boska aldeko izango da, nola ez? Gure ustez garrantzitsua da, holako diru laguntzak kirol talei ematea garrantzitsua da, batez materiala erosteko edo beraien txapelketak bideratzeko baino deigarria egiten zaigu, nola aurrekontu proposamenean, bai 2025ko hor azaro aldetikan, proposatu genula txapelketa honen diru kopuru bat, eta zen onartu
orduan eta guain aurrera tetzia deigarri egiten zaigu, baina bueno, hala ere guk ez dugu kontra egingo, batez ere hala izan behar delako. Kirolkluak behar baldin badute bai batea, txapelketa bat antolatzeko diru kopuru bat, udaletxe honek, beti prest izango da diru hori emateko. Baina hori, gure proposamena izan zen 2025ko aurrekontutan diru laguntza hau, ezen onartu eta guain honea ekartzea, batez ere hori. Beste baloraziorik? Bozketara pasako gara beraz. Kirol erakundei diru laguntza izendunak ematea onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta 7. puntura pasako gara. Hondarribiko Mendelu auzoa hiri berroneratzek integralerako eta birgaitzeko hurbiltasunez kudeatzeko bulego teknikoaren arreta, informazioek eta kudeaketa zerbitzuaren kontratua esleitzeko proposamena da hau. Hemen jardun gara behin baina gehiagoetan ere Mendeluko opengelea irekitzeari buruzko tramitazioaz, kontratazio bat burutzeko nahia, espedientea hasi zen eta 5 urteko kontratua proposatu zenez udalbatza da, edo udalbatzaren eskumenekoa da kontratazio prozesu hau burutzea. Hau da, udalbatza da organu kontratatzailea. Beraz, gaur aipatuko ditut kontratu honen xedeak azaletik, helburua Mendelu auzoaren berroneratze integral eta birgaitze prozesua kudeatzeko opengela programaren barruan kontratua esleitzea da. Esleitzea da proposatzen duguna. Kontratazio prozedura burutu da eta aurkeztu den enpresa bakarra SM Sistemas Medioambientales SL izan da. Kontratazio mailak balorazio bat egin du bere proposamen tekniko eta ekonomikoarena eta 100 puntutik 81 lortu ditu enpresa honek. Bere proposamenean jasotzen zuen lantaldeak koordinatzaile teknikoa, arkitekto bat, administrazio teknikaria, komunitate dinamizatzailea eta diru laguntzen aholkulariak osatzen dute. Kontratuaren zenbatekoa bezigabe ia 500.000 eurokoa da eta bezarekin 603.000 euroko kopurua izango du guztira. Eta aipatzeko kontratazio mailak SM Sistemas Medioambientales SL enpresari esleitzea proposatu duela eta dokumentazioa eta kopuruaren 1/5 behin-behineko bermea jarri denean udalbatzara ekartzen dugu kontratazio mailak egindako proposamen hau bozkatua izan dadin. Ez dakit baloraziorik edo argipen gehiagorik behar den. Gonzalo? Bai, hasiko gara esanez, gaur ekartzen den puntu hau, batez ere dela prozeduraren azken urratsa, ja sinatzeko kontratua. Gure ustez prozedura egoki aurre eman da, betiko moduan egin den udaletxe honetan moduan, enpresa bakarra aurkeztu da, ariago, zuk aipatu duzun enpresa hori, Igor, baina guk bere garaian prozedura honen hasierari kontra bozkatu genion eta hori nahi dut berriz errepikatu zergatia. Momentuz ez dakigu Mendelukin zer nahi dugun egin. Nahi da berritu, plan berezia. Dola 2017 egin zen plan berezia hori, gobernu honek, gaur egun dakan gobernu honek herriak, kontran egin zuen, batez ere ezulako begi honez ikusten. Eta atzo sinatu zen kontratu bat, diru laguntza, dekreto bat, barkatu, diru laguntza onartzeko gobierno baskotikan, ere hor jartzen dire incumplimientos de normativas sectoriales aplicable, falta equipamientos públicos, eta zer gauz desberdin mal estado de las edificaciones, gauz guzti horiek jartzen dire, iten da, laburpen bat nola dagoen Mendelu. Noski, dena dazkigu, baina 2017 aurkeztu zen plan berezi batea aurrea egiteko eta jende asko kontra jarri zen udaletxe honetan. Gaur egun 2025ean 2 urte da amazute eta guandikan ez dakigu zer nahi duzuten Mendelurako, zer nahi dugun Mendelurako. Zaigu deus aurkeztu, horik eskatzen digu. Prozedura hau
alde egingo dugu prozedura egoki izan delako. Baina duela 3 hilabete ekarri zenean hori honea, esan genuen baita dirutzak gehiegi zela. Atera zen 952.000 eurotikan beza barne. Eta esleitu da 602.000 beza barne. 130 gutxiago. Enpresa bakarra aurkeztu da. Agian interesa handiko oso baten eta obra eta proiektu baten agian ezen egokiak kudeatu o proposatu. Gure ustez aurre egin behar da, modu batean edo bestean, eta plan berezia nahiko genuke lehenbailen martxan jartzia. Gaur egun, plan berezirik gabe ezin da deus egin Mendelun. Eta horri arira nahiko genuke lehenbailen jartzia martxan. Eta beti esan dugun moduan, eta plan orokorren jartzen den moduan, plan berezia hori, eta zer ingo den Mendelun, Mendeluko mailan erabakiko da. Ea noiz jartzen dugun hori martxan, gauz guzti horiek erabakitzeko. Mila esker. Besterik? Bai. Garoa? Bai, egunon, nik uste dut esan dezula, erabakiko da, eta erabakiko da lanketa honek esaten duenaren arabera. Joan naiz berriz ere notak ikustera, eta hemen 2025ko martxoaren 13an, eramantzen batzorde batera Mendeluko opengela, eta asaltzen zitzaigun nola Igorrek esan duen bezala, 3 perfileko taldea behartzen, nola benetan aitzindaria berritzailea izango den, behar delako regenerazio urbano bat, eta asteriskoa kontratazio prozedura hasiko da, ea udararako esleitua dagoen, eta ondorioz ea 2026 hasierako diagnostikoa izan dezakegun. Justu, lehen aipatutakoa, plangintza, kontratazioa, nola, eta gaur da onera ekartzen duguna, eta hori aipatu nahi nuen, gogoratzeagatik aipatutako epeak, eta esandako hori nola betetzen ari garen, besterik gabe. Bai, Estitxu? Bai, batez ere hitza hartzen dut, Gonzalok egin duen aurkezpenean kontratazioaz aratago ere jundenez hirigintzako gaiak komentatuz, bai esaneko nuke alde batetik, zuk egin duzula galdera eta zuk eman diozula erantzuna pixka bat, ez? Plan berezi horretan zer egingo dugun ez dakigu, ezkebin eta berriro esan dugu ez dakigula zer egingo dugun, preseski horretarako dago opengela. Bertako bizilagunekin erabaki nahi dugu auzoaren etorkizuna zein izango den. Baina bai dakiguna da, eta 2017ko plan berezia, por cierto, esango nuke onartu etzela onartu, baizik eta aurkeztu egin zela, alde nabarmen badagoela, izan ere 2017ko plan horretan auzo guztia eraizten zen, eta auzo berri bat eraikitzen zen, eta hori azaldu zitzaien auzotarrai, beraiekin kontatu gabe, eta oraingoan ezberdintasuna izan da, auzotarrekin hitz egin eta gero, plan berezi horretan eremu batzuk kanpoan utzi ditugula egonkortzeko, eta oso egoera zaurgarrian dauden eremu horiek direla sartu direnak plan berezian opengelaren bitartez erabakitzeko zer konsolidatu, zer rehabilitatu, eta zer berritu. Eta gero beste gai bat komentatzen zenuena, esleipenaren diru kopurua, esango dizut, ez dugu laguk asmatu, baizik eta zuk ondo esan duzun bezala, Eusko Jaurlaritzak jartzen duen ez diru laguntza bat, haiek emandako kriterioak jarraitu ditugu, volumen ekonomikoa ezartzeko orduan. Beraz, agian haiei galdetu beharko zaie ea motz gelditu diren, besterik gabe azaltzeko. Eskerrik asko. Bozkatuko dugu 7. puntua, Mendelu auzoa hiri berroneratze integralerako eta birgaitzeko hurbiltasun eskudatzeko bulego teknikoaren arreta, informazio eta kudeaketa zerbitzuaren kontratua SM Sistemas Medioambientales enpresari esleitzeko proposamenaren alde. Aho batez onartua.
Eta 8. puntua hiri eta lurralde antolaketako batzordetik 8. eta 9. datoz. 8. Uliazpe Fundazioko obrak direla eta eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzeko proposamena. Estitxu, mesedez? Bai, agur. Bai, bueno, dagoeneko nahiko ezaguna zaigun prozedura bat da hau. Badakigu indarrean dagoen araudi fiskalak barne ikusten duela aukera bat obra eta eraikuntzen gaineko zergan 185ko obaria egitea beti ere obra hori udalbatzak interesekotzat joko balu. Eta kasu honetan eskatzailea Uliazpi Fundazioa da. Urteak daramatzate beraien instalazioak berritzen eta teknikoki proposamena aztertu ondoren guri proposatzen digute obrari interesekotzat jotzeko eta beraz obraren gaineko bari hori emateko. Eskerrik asko. Balorazio horik, bozkatuko dugu beraz zerga horren obariaren aldeko proposamena. Hau batez onartuta, 9. puntua, turista taldeak mugatzeko ordenantzaren eranskina behin betiko onartzeko proposamenari dagokiona da. Estitxu, mesedez, azalduko diguzu, puntua. Bai. Segundo bat, Vale. Berriro norbait kanpotik entzuten hariko balitz, aurrekariak aipatuko ditut, gure burua kokatzeko. Gogoratu 2004ko ekaineko udalbatzan, Ahotsanitz eta EH Bilduk adostutako mozio baten bitartez onartu zela turista taldeak mugatzeko araudi bat egitea. Horren ondorioz idazkari jaunaren iritziz dagoeneko indarrean zegoen ordenantza bati anexo bat, eranski bat egiteko egokiagoa zela izango zen. Ordenantza hori bizikidetza ordenantza da eta horrela jorratu dugu. 2025ko martxoko udalbatzan dokumentu hori edo araudi hori hasieraz onartu zen eta dagokion bezala, legeak ezartzen duen bezala, jendaurreko epean egondu da 30 egunez eta jendaurreko horretan 4 alegazio jaso dira. 4 alegazioen oinarriak orokorrean berdinak dira eta batez ere eskariak doaz taldearen kopuruaren arabera edo horren inguruan, bizita hauek egiteko ordutegiaren inguruan, Arma Plaza Fundazioak zuen eszepzioaren inguruan, distantzia, kale okupazioa eta kale erabileraren inguruko ñabardura baten inguruan, eta gero zeapenen inguruko azalpenak edo ematearen inguruan. Beraz, gehiengoa 4 alegazioetan agertzen diren eskarien gehiengoa estimatzen da, eta estimazio horiek noski hasierako dokumentu horretan aldaketa batzuk eragin ditu. Aldaketa horiek topatuko dituzue, 4. artikuluan, araudi orokorraren atalean, hasierako dokumentuak esaten zuen turista taldeak 25koak izango zirela eta orain 28ko taldeak jasotzen ditu. Ordutegiaren arabera, puntu berdinean, egia da, batzordean ala adostuta, orain arte edo hasierako dokumentuak 7 arte aurrikusten zituela bizita hauek, baina uda garaian hau edo ordutegi hau luzatzeko eskaria jaso da eta beraz erabaki dugu, hori aste santutatik eta udara garaian luzapena egitea 10 bitarte. Eta puntu berdinean jasotzen den 3. aldaketa bat da, Arma Plaza eta eskolek zuten estentzio hori ere luzatzea, ondare Eusko Jaurlaritzak ematen duen akreditazio berari asko hori duten gidentzako. Hori alde batetik, gero 4. artikuluan ere bai, baina espazio publikoaren erabileran aldaketa bat
aldaketa baina gehiago izan da ñabardura bat, izan ere hor esaten genuen fatxadetatik 2 metroko distantzia utzi beharko zela oinezkoen pasabide hori ez oztopatzeko, eta ñabardura da jartzea hori errespetatu ezin den espaziotan, pixka bat gizalegez jokatuko dela inolako arrisku egoerarik ez sortzeko. 10. artikuluan ere aldaketa bat sartu da, hasierako dokumentuak turista talde hauek utzi eta jasotzeko 2 eremu aurreikusten zituen, San Juan de Dios eta Sabino Arana, eta 3. bat gehitzen zaio Foru kalean Hondartza inguruari baita ere zerbitzu emateko. 11. artikulua, zehapenen artikuluan, hemen ere ñabardura eginda, izan ere aurretik esan dudan bezala ordenantza orokorrago baten anexo izan da, ordenantza horren zedapen araubideari egiten dio referentzi, eta eskatu zaigu txertatzeko honetan bertan zein diren araudi horiek, eta hori da, horregatik taula osoa gehitu zaio. Eta azkenik, gehitu zaio, hau ez genuen aurreikusita, baina gehitu zaio xedapen iragankor bat, non esaten dugun ordenantza hau indarrean sartu, baino lehenago kontratatuta zeuden zerbitzu horiek ordenantza indarrean sartu eta 2 hilabete arte egikaritu daitezkela, ulertzen dugulako, agian urgentziaz zaila delako hori kudeatzen, baina kontratatuta ez dauden hoientzako indarrean sartzen den egunean bertan aplikatuko da araudia. Eta hori da egin diren aldaketak. Eskerrik asko. Baloraziorik edo egin nahi da, argipenik. Bai, Garoa. Bai, gure aldetik egindako aldaketetan horrez, zalantzak bereziki ordutegia zabaltzearekin genuen, azken finean aurreti asko kontsultan guk EH Bildutik proposatutako ordutegian aldaketa dagoelako, baina horren esateko, bide honetan eta lehenengo aldiz araudi bat izan dugun horretan, guretzat garrantzitsua da bereziki datuak jasotzea. Orain artean, zehaz dezaten, ze egunetan, ze orduteetan, ordutegiarekin markatu egiten duten bisita, eta horrek albideratuko digu, aurrera begira bestelako kudeaketak, bestelako aldaketak ere egitea. Orduan, izan dadila, datuak jasotzeko tresna eraginkor bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasako gara, turista taldea mugatzeko ordenantzaren behin betiko onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartuta. 10. puntuan 2025ko 1907 dekretua eta 2175 dekretu arteko berri ematea da, ez dakit galderarik baden, berri eman da, eta 11. puntua erreguta galderei dagokiona, ez dakit zerbait aipatu nahi den. Honekin amaitutzat emango dugu uztaileko ezohiko osoko bilkura hau, eskerrik asko guztiei hemen izategatik, uda ona pasa dezazuela eta bitartean elkar ikusiko dugu lan inguru honetan. Mila esker guztioi.